Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen Espainiako lehen hiria izan zen Eibar. 1931ko apirilaren 14 hartatik, 95 urte pasa dira, eta gure hiriak une historiko hura gogoratuko du beste behin. Ia 2 astez luzatuko da kultura eta divulgazio jarduerez osatutako programa. Historia, memoria demokratikoa eta herritarren parte hartzea uztartzen dituen agenda diseinatu du udalak. Abia puntua, Untzaga plaza izango da, ofizialki memoria leku gisa aitortua. Bertan, apirilaren 14an, ekitaldi instituzional batek emango die hasiera jardunaldiei, Fernando Martínez López Memoria Demokratikoko estatu idazkariaren parte hartzearekin. Egun horretan, plaka berri bat jarriko da udaletxean, Eibar bera Memoria Demokratikoaren leku gisa aitortzeko. Una declaración que de alguna forma viene a reconocer el papel que hizo la ciudad de Eibar y los eibarreses y las eibarresas en aquel momento, y bueno, también la corporación municipal de la declaración de hacer esa declaración de la Segunda República antes que nadie, pero luego también de alguna forma viene a ser un reconocimiento a la represalia que tuvo la ciudad de Eibar pues por ese mismo motivo, luego lo que serían años después, ¿no? Apirilaren 14aren arratzaldean egitarauko ekitaldi garrantzitsuenetakoa ospatuko da. Mahai inguru bat Koliseo Antzokian Bigarren Errepublikaren aurrerapen sozialak eta emakumeen papera izenburupean. Cristina Almeida, Manuela Carmena eta Pakita Saukillok parte hartuko dute. Hilaren 15ean, portalean, hitzaldi batek Errepublikaren garaiko hezkuntza eta kultura jorratuko ditu, Antonio Benaigesen proiektu pedagogikoa ardatz hartuta. Apirilaren 16an eta 18an, ahotsak antzeslana taularatuko da Koliseo Antzokian eta Untzagan. Erakutsiko digute 3 emakume eibartarrek, 1911ko nola bizi izan zuten bozka egiteraino eta bozka egiteak nola eraman zuten hori, ez? De no poder votar, de repente, ostra, soy ciudadana, pum, eta puedo votar. Orduan pixkat nola izan zen aldaketa hori, ez soilik bozketaren legalitate horrekin, bai, Errepublikak, Bigarren Errepublikaren aldarrikapenak ekarri zizkien aldaketa horiek ere bai. Egitarauak ez ditu ahaztuko txikienak eta historia beste modu batean ezagutu nahi dutenak. Apirilaren 18an altxorraren bila ospatuko da. Iragan errepublikarraren inguruko altxorraren bilaketa, familia, kuadrilla eta laguntaldei irekia. Hilaren 19an eta 26an bisita gidatuak egingo dira gaztelaniaz eta euskeraz Untzaga plazatik abiatuta aldarrikapen hartako agertokietan barrena. Apirilaren 21an azkenik Patxi Juaristi Larrinaga EHUko irakasleak Bigarren Errepublikaren garapen sozialari buruzko hitzaldia eskainiko du. Ekartzia gustatuko litzaidake orain dela 25 urte hasi ginela ekitaldizak ospatzen. Hau da, dakizunez moduan, urte morduetan klandestinoa izan arren, apirilaren 14 botatzen zituzten txapliguak hor bertan parian daukagu Txantxaslai partian eta horrela, baina modu ofizial baten, esan dezakegu 2001an hasi zala ekitaldien urteurrena. Eibarrek Bigarren Errepublikaren urteurrena ospatuko du, oraina eta hiria 20. mendeko kapitulo historiko garrantzitsuenetakoaren protagonista nagusia egiten duen iragana konektatuz.